Metabertsoa. Etorkizuna irudikatzeko lanetan jartzen garenean, asko ateratzen den hitza da. Utzi dio dagoeneko, edabidetan hain presente egoteari, baina kontuz. Pitillo galtzen moda bezala, edo zeinunetan itzul daiteke. Ikusgelan, zer den ulertzen aleginduko gara. Hasi gaitezen argitzen, esetz. Ez daukala bertsoekin zer ikusirik. Badezpada. Metabertsoa, avatarren bidez, interaktuatzea ahalbidetzen duen ziberespazioa da. Eta hiru dimentsiotan sortutako inguruneek osatzen dute. Beste modu batera esan da, metabertsoa unibertso virtual bat da. Hitza singularrean erabiltzen dugu, baina egokiagoa litzateke metabertsoak esatea. Gaur egun, bat baino gehiago baitaude martxan. Hainbat teknologia uztartzen dira metabertsoak sortzeko. Errealitate areagotua, errealitate virtuala eta inteligentzia artifiziala besteak beste. Horrez gain, zerbitzari indartsuak eta datuak babesteko sistema segurua ezinbestekoa dira. Horregatik, guztiagatik, metabertsoa hitza tentuz erabili beharrekoa da. Gauza bada, zer izan daiteken etorkizunean, eta beste bat da, gaur egun zer den. Baina, jar gaitezen Black Mirror txipean eta egin dezagun irudimen ariketa bat. Metabertsoaz irrika handiz hitz egiten dutenek, gure bizitzako aspektu guztiak, edoia guztiak, egitea baimenduko digun unibertso virtual bat irudikatzen dute. Bai dena, lagunekin elkartzea, bidaiatzea, negozioak sortzea, ligatzea, manifestazioak egitea. Baina gainera, errealitateak dituen mugarik gabe egin ahal izango dugu hori guztia. Eta horrek milaka aukera zabaltzen ditu. Baliteke, hegan egin ahal izatea adibidez. Edo Harry Potterren unibertsoan egotea asteburu batez. Edo dinosauruez betetako zoologiko bat bisitatzea. Edo milaka kilometrora dagoen laguna besarkatzea. Horrela esan da, noski, zirraragarria da. Baina esan bezala hori aurrikuspen oso optimista bat besterik ez da. Mugata gatazka iturri asko ere baditu metabertsoak. Asteko, bertan sartzeko eta horrela gauzak bizitzeko teknologia murgilgarria beharrezkoa da. Denen artean dagoeneko garatuen daudenak errealitate virtualeko betaurrekoak dira. Horien bidez, virtualki sortutako paisaiak eta lekuak bizitatu ditzakegu. Mundu virtual horien barruan mugitualizateko gailuak ere badaude. Baina zer gertatzen da zaporeekin? Eta ukimenarekin? Errealitatearekin harremantzeko oso garrantzitsuak dira usaina edo elementuak ukitualizatea. Eta horretarako teknologia garapen bidean dago oraindik. Horiek izan ezean, metabertsoaren esperientzia mugatua izango da beti. Gatazka iturri gehiago ere badaude, demagun baietz. Lortuko dela noizbait hori guztia garatualizatea, baina zein izango da horren salne hurria? Denok izango dugu eskura edo oso garestia izango da eta metabertsoa eliteentzako jolastoki bihurtuko du horrek. Eta horrekin oso lotuta, zein izango da jabetza pribatuaren papera metabertsoan? Jantziak edo etxe virtualak erosiko ditugu bertan, nori ordainduko dio horren truke? Beste eztabaidagai potolo bat, identitatea. Badirudi, avatarren bidez harremanduko garela metabertsoan, bideojoko askorekin gertatzen den bezala. Baina nork arautuko du nolakoa izan behar den avatar hori? Aldatu ahal izango dugu sexuz? Edo generorik gabeko izakiak hautatu? Edo urrutirago joan da? Zergatik ez sortu existitzen ez diren izaki multiformeak? Edo zergatik ez animalien azalean jarri? Eta ari-ari tiraka jarraituz gero, beste gatazka posible mordoa irudikatu ditzakegu. Batek beste guztiei eragiten die. Norena izango da metabertso hori? Enpresa gutxi batzuena? Nork arautuko du zer egin daiteken eta zer ez? Gainoni erantzun egoki bat emanezean bidegabekeriak, esplotazioa eta iruzurrak areagotuko dituen espazio bat izan daiteke metabertsoa. Utz dezagun espekulazioa eta itzuli gaitezen gaur egunera. Bada metabertsorik orain eta hemen? Bai eta ez. Fortnite jokoak edo Facebook Horizon bezalako proiektuek lehen esperientzia murgilgarriak sortu dituzte. Eta enpresa askoari dira pixkanaka teknologia egokiak garatzen. Baina zan bezala, oraindik pentsa ezina da gure bizitza errealean egiten dugun hori guztia mundu virtualarekin ordezkatzea. Eta hemen dator galderetan potoloena. Oso erabilgarria izan daiteke beldurrei aurre egin eta arriskurik gabe gainditzeko edo arriskutsuak diren lanetarako formatzeko erabili daiteke, suhiltzaileen edo pilotuen kasuan, adibidez. Baina posible balitz gure bizitza osoa eremu virtualera eramatea, prest geundeka? Errealitate fisikoa errealitate virtualarengandik ordezkatu nahiko dugu? Amaitu aurretik, gomendio bat. Gaiaren ertz gehiago ulertzeko modu oso on bat Katixa Agirreren eleberria irakurtzea da. Berriz Zentauro du izena. Metabertsoak gure bizitzako mila aspektu bereganatu dituen etorkizun hipotetiko bat erakusten digu. Orain bai. Metabertsoa zer den ulertuta, ezta? Urren arte.